Iker, Andoaingo udaleko kale zitzailea. Ostegunean hasi zenuten, ekintzen dioten gazte asteari. Bai, zuek antolatzen duzu kale zitzaileek, zeakin batera, gazte lokaleko arduradunekin batea, elkar lanean. Eta, aizko gaztia? Ondo, egila zen, egualdiak nahiko zorte ukitzen egea. Kanpoan egin ditugun ekintzetan ebik ez dirgo egin, hotz galanta, baina, sasoi honetan tokatzen dena. Eta parte hartze aldetikan ere, oso pozik. Gure asmoa da, herriko gazteek, Gabonetako porraldietan, zer eginak izaten eta herrian parte hartu izaten, herriko beste elkartekin ere harremana izan dezaten. Eta, bataz besteko 60 gazte gutxienez bintzat, parte hartzen nahi dira, eta hortikan gora, segundaz ekintzetan ekintza handiagotan futbola tola baldin badia, ja 300 inguru, eta pozik, horretan dira. Ekintzak haitxatu dituzu eta, ugari diala, ez? Bai, saiatzen geha hori, bai goiz eta arratsalde, ekintza ezberdinak aurkezten. Garai batian, orain dela 17 urte hasi ginean honekin, asmoa bintza zen, gazteek beraiek antolaz izatela edo proposaz izatela ekintzak, ez? Eta hori lortzen dugunen ean, orain dikan, gure helburua errexo bintzat betetzen dugu. Baina, bestela guk antolatzen ditugu. Eta horien artean, futbol txapelketa bi egunez, hortarako arrate frontoia, ondarreta, kiroldegia eta herriko baliabide ezberdinak erabiltzen ditugu. Gaur ikusten dugu bezala zesta punta tailerra, frontenisa, eskupelota, gero tailer ezberdinak egiten ditugu ere, postre tailerrena, atzo talo tailer bat egin genuen, tango talo gilekin, gazte bakitzak bere taloa egiten du, eta gero futbolin eta ping-pong txapelketa, funky tailer bat ere, mus, eskoba eta xake txapelketa, baloncestoa iruntzako, eta baten bat aztuko zait, baina saiatzen geha goiz eta arratsaldez, ekintza ezberdinak egon daitezela, eta bilarra adibidez, azkenengo eguna izango litzaketa, goizez frontenisa izango litzateke, eta txaldean sari banaketa egiten da, hori gazte lokalean egiten dugu, eta parte hartu dutenek, eta irabazleak, eta sari bereziak parte hartzeagatikan, edo, saiatzen geha ez dadin ditu bakarrik kompetizio batian, eta partai dutzen, baina askotan ez da errexen. Eta hori zen aipatzeko ere, saiatzen gala herriko elkarteekin, gazteak gerturatzea eta elkarteak ere irekitzea pixkat, eta adibidez horren sinaleen pelota elkartekoekin, nola antolatzen dugu hau beraiekin batera. Gaur gaztelekuekin. Gaur gaztelekuekin, Andoni eta konpainiarekin, beraiekin koordinatzen gera, eta berrikuntza bezala aurten zesta punta tailerra sartu da, beraiei ere interesatzen zitzaien ezagutzera ematia. Eta hola, eta saiatzen gerala eta irikita gaudela herriko edozen elkarterekin antolatzea, aukera dago nenean, bintzat. Borja, gaztelekuko zairakaslia, zesta puntako jokalari izateaz aparte, gaur hemen gazteen astearen barruan, gazteiak usten, pixkat, zesta puntako lozio minimoa bentsat, ez? Erakusten pixkat, haber jendia animatzean apuntatzea da, jake bain lau bakarrik dazkan, lau gazte, gaztetan erakutsi pixkat, nola difuan joku bat da. Zestan, lau gazte jokatzen dutela, gaztelekurekin? Daude 6, baina gaur jokatuko lau partidetxu bat, beste gaztiak. Eta gaur etorri dian horiek zeiak usteko asmotan zate, o bentsat? Basikoa, azkenian basikoa, pixka mota eskubiz, rebesez, eta frontizia iristea, eta gustu hartzea. Gustu hartzea eta bentsa probatzea. Zabe baten gustatzen zaion, eta apuntatzen. Ergi, esker esboa. Eguno, Leire.
Gaur festa puntan, ez? Bai. Zer da, lehenbiziko aldia? Bai. Zuretzat? Eta zer moduz? Onda molatzen? Bai. Bai. Zaila da, ez da zaila edo? Bai. Pizka ez izate pelota jaso, bota, Bai. ez? Erakusilarekin, ez? Gustokoa edo? Bai. Bai. Bestela ze kirol praktikatzen dituzula normalean? Ba, eskubaloia eta futbola. Eta Bai. pelota. Eta pelota? Baina pelota zer, eskuz edo? Eskuz. Bueno, egunon, pelota, Mikel. Gaurrik pelotara etorri zate, baina aurreko unetan da zertan ibili zate hemen zekintzetan parte hartu duzuen, edo kontatu pixkat? Ni futbolen eta postre tailerren, eta pelotan. Pelotan. Eta, Pelota bakarrik. gaur bintzat. Postre tailerrian adibidez, Pelio, zemuz? Bo, zen ginen, bizkotxon nata ota ginen, eta gero plastikoa eta zen guzti ota ginen gaina. Eta, jateko mukua zen, prestadutakoa, Oso txarra zen. Bai, Eta horretzen, etxian berriz ere saiatzeko modun, edo ez? Paspare ez. Ez. Zen, pasak badan. Gazte lokalian dabiltzatzeat zuek? Oan ja ez, baina lehen oan dela bi urtetara jute ginen. Ja, zagutu zinaten egunero, astean zehar? Zenbat? Demoa librea genunean. Bai, eta gola kuadrilan dan elkarrekin? Eta ze ekintzetan hartu zenuen parte? Ose, zer zenuten? Aquaparkea edo zen irtera bat, aquaparkea. Irterak. Jute ginen da. Gero paintballo beste bat. Zein bertatu? Paintballo pistolako. Ja. Egunon, Uxu eta Ainoa. Gaur etorri zate arrate frontoira pilota jokatzea, noski? Bai. Ze asmokin etorri zate? Ba, pelotan jolastea eta gero ikusi dugu zesta punta eta zesta punta da. Eta bilatzate? Ez, montxa hasi behar dugu. Zesta puntan? Bai. Eta inoiz bilatzate? Ez, Saski. ikastolaki Eta astean zehar, zertan parte hartu dezuten? Ze ekintzetan? Postre tailerra, talo tailerra, saskibaloia, argazkidalia, Asko da, hori? eta jazta. Eta adibidez, argazki gintzako tailer hortan, zertan ibilizate, ozein dezu, Esan dizkigute bost gai edo sei, eta inbarrenien atera argazki bat, eta gero argazki bat. Baina herrian zehar ibilizate argazki gatetzen orduan? Bai. Eta ze gaizian? Golfia, zuaitza, kirola, ura, eta gabona. Eta? Gabona. Eta zehar, postre tailerare egin dezutela. Eta ze postre mota egon jakin aliteke? Kotxo bat emate ziguten eta jarri behar genizkion osagaiak. Bai. Eta, bueno, aizat, horren egun eta zozer ikasten. Bai. Eta gero etxean, praktika jartzeko, postreak eta itxeko osartuko altzate. Bai. Eskerrik asko bat. Eta